Presaz bizi da gaur egungo gizarte modernoa, arrapala da bizian. Kazetaritzak eta literaturak ere ezin diote ihes egin presaz idatzi eta irakurtzeari. UESIk antolatutako literatura topaketetan presazko literatura gaia landu dute. UESin lan egiten dugunok badakigu presa zer dan, ez da presaz bizi gara, eta iruditu zitzaigun gaiak berak ematen zuela aukera gainera gure bi fakultateak bat egiteko edo. Urgentzia eta presa eta hori gai oso rekurrentea da mundu modernoan eta kazetaritza ez dago ulertzerik presaren konzepturik gabe. Niri iruditu zait oso gai aktuala da, ezta? Bai, hori ez, literatura eta kazetaritza uztartzen zituelako batetik, eta bestetik presa, ez? Presa badelako gaur egungo gizarteko ezaugarri oso garrantzitsua, ezta? Gertatzen da gero presa, albistearen presa, kazetariaren presa, kazetariaren eta irakurlaren presa, elementu desberdinak izaten direla, baina, bueno, hortikan sortzen da nik uste eta hausnarketarako aukera polita, oso polita. Kepa Matxain komunikazioko ikasle ohiaren galderak erantzunez eman du bere hitzaldia Angel Lertxundik. Bazen harimutur asko zeuzkan gai bat, ez? Toki askotatik heltzea zegoen, eta, bueno, nahi buruotza izkididan lau gai tematikotan edo bereizi ditut galderak, ezta? Batetik presa bera, bestetik literatura konprimitua ditu dana, edo gaur egun literatura oso espazio txikian emateko dagoen joera, zutabegintza, eta gero generoen arteko hibridazioari buruz, edo pixka bat kazetaritzak eta literaturak behien arteko muga nun dauden, azken aldian ez ote diren muga horiek lausotzen ari. Zutabegileak erabiltzen dituen tresnak askotan behintzat literaturako tresnak dira. Kontua da erne egotea, ez? Beti erne egotea eta nolabait adi egotea gertatzen den edozer gauzatara. Idazteko presaz haratago, irakurtzeko presaz ere eztabaidatu dute. Baita teknologia berriek irakur moduetan izan duten eraginari buruz ere. Nik uste saihestezina dela teknologia berrien eragina aipatzea. Ni irakurtzen hasi nintzenetik praktikoki interneta existitzen zen, ez da orduan nire irakurtzeko erak, bai idaztekoak, bai dena baldintzatu dagoela horrengatik. Nik jakin nahiko nuke benetan ikasleek zer pentsatzen duten. Badaukan astirik irakurtzeko, badaukan ohiturarik, literatura gustatzen ote zaion, irakurtzen ote dituen egunkariak, zer irakurtzen duen. Euskarako literatura gutxio irakurtzen erderazkoa, baino azkenean erderaz askoz rango zabalagoa edo dakazu, ez? Internetetik egunkariak behitzuti guzteteiak. Gainera intereseta jatena baina ez dut irakurtzen. Sartzen az Twitterren irakurtzen da, gero titularra interesgarri zuritzen baiat, sartu nintzen aldizkarira bera. Egia da, kontzentraziorako gaitasuna kaso galdu dela, igual bai ez? Baina bestetik, teknologia berriek mantendu dute beste aukera bat, nik uste nahiko informatua egoteko gauza askotaz enteratzeko. Igual gero informazio hori zenbatera joan sakona eta ez dakit, baina bintzat gai askoren inguruan oso aktualizatu egoteko Twitter eta horrelako tresnak oso garrantzitsua iruditzen dizkit. Hausnartu nahi genuen baita ere, ia pentsamenduak, azkar pentsatze horrek ez ote duen lekua hartu, ez ote dion lekua hartu pentsatzeari berari.